adierazpen askatasuna eta protesta egiteko eskubide oro suntxitu eta ondoratu nahi ditu em, argi dago e, elburu ekonomikoa ere badula. Izan ere, estatu mailan ja, dagoeneko berreun irurogei tamar milioi euro e, ordaindu da e, lege honen aplikazioan. Eta Euskal Elkarte Autonomoan, ez dugu orain dikan datuak eskuratu, baino e, aplikatu denez geroztik, alegia azkeneko bos urte hauetan, Ja, yeah, mm, amalau mila izun jaso dira eta osotara milioi kakotx bi e, euro e, ezarri dira. Ordun biztan da e, lege hau guztiz e, ezbidezkoa dela eta guk e, lege ezbidezkoi desobedientzia aldarrikatzen dugu. <tutu>